Bai, gogorra izan zen, lehenengo gola, lehenengo minuton jaso genuen, baina hori taldea jakin izan zuen, hori buelta ematen situazio hortari, eta hori pozik gaude, irabazteagatik, hiru puntu lortzeagatik, eta bai, egia esan taldea hori, ondo reakzionatu zuen, gol hortara, eta partioan zehar oso ondo aurkitu ginen, eta okazio asko egin genituen, eta pozik gaude. Partioan gatik. Hori, astean egiten dugun lanari jarraipena ematea da gauza, eta bagenekien, ba hori, iritsi behar zirela viktoriak, eta hori, saiatuko gara ahalik eta gehien, hau luzatzea, eta bai, egia esan taldeak behar zuen, azkeneko hiru puntu hauek, eta horrekin urrengo partidora behira behar dugu. Bueno, ez, nire ustez ez da gauza asko aldatu, ez? Bai, egia da, asko kostatzen zitzaigula hori partidoak iztea eta nik uste dut ba hori azkeneko partidotan ba hori konfiantza altuekin iritsi garela partidu amaietara eta jakin dugu izten. Ez gaudela ohituta haren zelaira hori artifiziala delako eta baina hori lana egin beharko dugu, partido fisikoa izango da. Disputa asko ongo dira, individualki, azkenean hori horre ongo da partidua nire ustez, irabazten ditunak disputak ez, ba hori, hori izango da garrantzitsua azte bukara honetan, eta bai, espero dugu hori gure jokoa ez bada polita ateratzen, baina bintzat, bai izatea efektiboa, eta haber lortzen ditugu nire puntuk.